Bigarren puntura pasatzen gara. Bigarren puntua, gastu orokorretarako diruzaintzaren soberakinen erabilerarekiko 2015-eko 1, 2 eta 3. hilabeteko finantzial jasangarritasunaren txostena. Punto número 2. Dar cuenta del informe de sostenibilidad financiera del cuarto trimestre del 2015 en relación con la utilización del remanente de tesorería para gastos generales. Komisioa emaksak, ez dakit norbaitek dudaren bat daukan horren inguruan. Aurrera jarraitzen dugu, atare bakitzailean sartzen gara. Hirugarren puntua, betebeharren aitorpena. Hirugarren puntua, betebeharren aitorpena. Punto 3, reconocimiento de obligaciones. Euskal Jaiako eta Sopelako Kafesteko publizitatea kontratatzeko orduan berria gara deia eta el correo egunkarietan kontratazioa esen egin araututako prozeduratik eta horregatik ekartzen dugu betebeharren aitorpena moduan. Fakturaren zenbatekoa 4.895,76